Oso ondo. Bueno, kako jatetxia, ze mitikua da Astigarragan? Egosten dugu jende bakarrik zahardoteia daudela, baino... Bai, jende pila batek ezagutzen du, Egia esan, ja 56 urte. 56 urte, Bai, ustut. Eta bada ja urte mordoska bat, eta egia esan bihurtu da Astigarragan, leku mitiko bat, no? Bai, gero jatetxe asko eta daude, Gaina herri erdin dago, ez da? Hoi da. Eta horrek kriston bentaja ematen digu, Azkenean jendia etortzen da herrira, eta nola bertan dagoen, bai, ikusten du jendiak, eta azkenean, etortzen du. Eta, bueno... Zuzea, bertako parrillerua, ez da? Hoi da, bai. 56 urte zoaz horreztetuzte, ez da? Nik bertan 21 urte, eta parrilla... 21, joe, badalare bai, Bai. Gaza batzutan gehiagin, iritzen zaitzen, bueno. Baina, bai, ja 15 bat urte osta izango da, parrillan nabilela, eta hortxe gabiltza. Batzutan pentsatzen dut aia, denboa pasaitea, asko ezote da, baina, bai, eta hortxe gabiltza. Azkenian oain arraiak ere bai hasi egiten, eta, bueno, ja bada emaz. Zein izan dira, adibidez, etxeko gauza klasikoak? Zeiz kentzen da kako jatetxian, bertan? Jo, babitu. Baki guain parrilla hilengo reportaian da esan zuten dagoen egurra maten aizatela, baina... Bai, gertatzen da, guk, adibidez, arraiak eta orain nasiga parrillan, bueno, ja bada matza bi urte, baina, bueno, parrillan taula zigean, baina txuletak eta izan dira. Baina badago plater bat, urte pila pasatzen dena eta jendeak aspalditikan, oain dela 20 urte joan ginen eta badago xapua rebozatua. Da plater bat, ezin duguna kendu. Gauza erra gaina, Asko ateatzen da, baina da gauza bat, jende pila batek esan izan didana, igual Bilbora, Bizkaira, Bizkat, kako ezagutzen dutena, eta esaten zu, xapua rebozatua janun, eta oi kristona. Nola jartzen dezu xapua rebozatua? Izaten da xapua hundia, bai? Garbitzen ditugu, lomoak atatzen ditugu, eta gero ja egiten duguna da xerratu eta rebozatu, normal. Rebozatu, irinetik, arrautza, ogixetutikan, o trukua ezin da esan. Trukua arraia freskua. Baitasun asko jartzen dago da. Baina bakizu rebozatzeko modu asko da, batzuk irina arrautza ogixetua, bestiak irini gabe, bestiak... Gu klasikoa gea, gu oso klasikoa gea, eta ez... Irina eta arrautza. Irina eta arrautza, eta... Betiko albarda ditua, bale. Hoi da, eta gero bertan egiten dugu maonesa, arrautza yema gorringo pasteurizatuakin, eta nik ez dakit. Baina jendeak asko ustean da, eta da plater bat ez dena igual bixigua, rodabaioa, beti txuleta gezago izaten da, baina oso jendea pila bat eskatzen digu, eta badaka, bere... Horre, heldu eta holako gauza mantendu inbiar dira. Bai, igual, gauza berri sartu berdia, igual, temporadako hau dago pikatzeko, gero xapua rebosauta, eta gero zerbait bukatzeko. Bai. Eta izaten da gauza bat, oso kuriosoa dena, horren simplea eta horren erresa eta dena, baina jendeak, igual, etxean ez dulako horren erres jaten, edo, ez dakit, legatza normalagoa da, edo, baina gustora, jendeak oso gustora jaten du, bai. Ze ona.